Iluntasun handiaren barruan errevoluzio hasi da orain. Inor ere ez da inoiz nire bidean sartuko Zagarrak etorkizuna esan dit, ametsak betetzen ditut nik. Denek nahi duten amaiera dau. Iluntasun handiaren barruan errevoluzio hasi da orain. Inor ere ez da inoiz nire bidean sartuko. Noizbainik erakutsiko dizut zuri distira bikainezko mundua. Howdy everybody! Azteko, nire azken bideoa, kanal honetara igotzeko nintzen azken bideoa, hor behan dago, nire praketan, deskripzioan. Hor, ezin izan nuen YouTubera igo eta Vimeoan dago, beraz. Hor, gero, gaur ere, kanal honetara beste bideo bat igotzeko nengoen, baina Death Noten filma gerten zen. Ez ikusi film hori. Ez ikusi. Eta beno, bideo hau igo dut. Eta laster, Death Noten eszena bat bikoiztuko dut eta kanal honetara igoko dut. Hori egingo du normalean, opening bat igotzen dudanean. Normalean, urrengo bideoa anime horren bikoizketa bat izango da. Salbuespenak egongo dira, baina basta horietako bat. Ea Netflixako ikesten bat duten nola egiten den Death Note. Bideo hori jada igo badut, hemen dago. Ez badut igo, orduan beste bideo bat dago hemen. Nire azken abestia, adibidez. Bai. Eta, hemen, suskribatzeko linka dago. Eta honekin, ez duzu galtzen nire bideo bat ere. Suskribatu nahi zara. Badakit suskribatu nahi zara. Txaretan dago. Egun osoa dut. Hemen, eta suskribatu. Horenik ez zara suskribatu.